información que se ha creado en nuestra ciudad. Se trata de que Giro Alaya Suspercheco, Salve Ibarzaharra, está formada por jóvenes de entre 16 y 30 años. Conocemos en el siguiente vídeo de primera mano en qué consiste esta ocupación. Giro Alaya Suspercheco, Salve Ibarzaharra, elkartea, 70 kide osatzen dute. Elkartearen helburua hauexek dira: gazteen kultur eta aisialdi beharrei erantzutea, parte hartze sustatzea, jaiak bultzatzea, herriko ohitura eta ospakiztunak berreskuratzea. Litzateke grafikoki, dela bi urte genuen teoria konexioa, hau ikusten ideia zela jarri zen. Bola horrek izango litzateke kuadrilako bat, eta zirkulo horrek izango litzateke konexioa, ezta? Hori da, egin dela bi urte. Horrez, izan izan, kuadrila bat sartzen zara, eta kuadrilako bide guztiak, egotela konexioa horretan nahiz eta igual persona guztiek ez dut interesa horretan. Orduan, hori gauza berrizia, hasi nirenetik PPP eta laguntza hau eta gero pentsatzen gara, egin duguna izan da, inelkarte berri bat, teoria diferentetako familia, baina bakarrik, benetan, lan itzeko godua dakarun pertsona, azkenean berri baita elgarrek izango gora, baina egongo dira gauza bat dukantolatuko ditugunak, eta ez dira egongo goiko aldi dutuak, egongo gora, eta zeko zidean. Erantzien dio que me considera que el estatuto del que sacado, que tampoco el que sacado junto con la lista del remoto, y que luego continuó principal, eta gero, konsumo bakoitzak dauka bere antolamendu interno, ezta? Talde bat antolakuntana, gero da dirudiketa eta daude gaztuntetxetan eta dirua eskatzen, beste bat izan abentzateken materiala, eta azkeneko lantaletik bat, honeta bat egiten, zaizara. Printzipioz, Juan, haizetara, begira, hain dira, horretako hainbat eskatizun osatuko dituzte. Ekainako goteiruan, bizaineroen konpiterria eman aurretik, salezira ospatuko da, zerizada batekin. Gero arrazaldian, salezira eta jolazak baituko dute giroa. Juan egunean, gara ereko da, utzituko plazan, guztira, eta hiruegun zintzo banatuko dira. Estas principios, físico mecánico gana bizia bateko, eta unero oso izango dago zerbait pero azken egunean, betiko bakintako lehiaketa bat da, eta, azpian, Ekitaldi eramango dute eskatutako furgoneta megafonia sistema batekin helburua pizteko. Haizetako materialari buruz ere hitz egin dute, azken mila pegatina gutxi gorabehera, eusperen abaneko zapak jolasetan loturiko opariak banatuko dituzte libre artean. Hala ere, plan alternatiboa prestatzen ari dira, Eibartar jokalariak playoff partidua baldin badute, aldaketak izango dira programinan. Gazte elkartea, 16 urtetik 30 urteko gazteentzako zuzenduta dago. Parte nahi dutenentzako, giroalaia@gmail.com, bide elektronikoan egin